osatu denun danon artin, zer asko txixen euskeraz bizitzeko, ikuste joen gakuek, positibu, herri euskalduna izan da, eta ere etorkizuneako ze erronka, eta ze oztopo, eta ze kontu ikuste benetxu danon artin. Hausnarketa hori gero maiez zabandu zen, gehixen jasoko zenuten, eta ere argitaratu berri duen aldizkari ale berezixen, esiatzen ale berezixen nintzein dugun ingurun da, hainbat azalpen eman. Nolabait horrekin jarraitzeko, ez gaudetxo egileni, guk atatako ondorixo esen ingurun, horren ezagutzatik, horren esperientzitik, interpretazio bat edo, bere ekarpen bat egiteko, eta horretako torri da gaur Julen Arixola lehi bat, arrazatearra, Gurizi, Mondragon Universitateko Historiatako Fakultateko irakasle da, momentu honetan Euskal Kulturgintzaren transmisioa graduondokun koordinatzailea da, eta sorguneak sorgunea ikertegiko kide da, sorgunea ikertegia hainbat ikerketa egiten, Euskal Kulturin ingurun, eta hortxe berri dituzten anan artin, Gipuzkoako Foru Aldundisen eskaeraz, ideolako ikerketa bat, bi ikerketa, kultur bizitzaren azterketa kualitatiboa Gipuzkoan, batetik, eta Euskal Kulturgintzaren estrategiak garatzeko oinarriak izeneko ikerketak berri dituzten. Hortaz gain, topagunea, Euskal Elkartien aurre ematen nahi den hausnarketia, ere, Euskal Elkartien erronkak eta prozesu eta Euskal Elkartien ingurun, ere, Julenen da laguntzea, hausnarketa hori aurre emateko, hortxe horren zabalkundi, odorixoan zabalkundi egiten egitea, eta, gutxi bera hori igual azkenengo urtetako ibibidie, baina Julen azpalditik aida Euskalgintzan, azka Euskaldun ezagun, ere, pixke referente bat Euskal Elkartetan, Euskalgintzan, izia ereduk zorreratik eta ere, Euskalgintzan aritu behar. Bi ikuspegi horiek, batetik akademikue, baina ere herrigintzatik eta Euskalgintzatik, ekarpena. Zaldean. Batetik eta posik ez da, zango dute azken asko dut. Aztero tengan batzukin eta zetalde txiki horrekin bere sortzekote amarko torretan ari zineten ez dut motori ginen, Iñaki Arruti eta Imanol Larrañaga eta besteekin, eta hori jakin nagoen, beste inglesez jartzen duzuen izena walk, eta horreko kontura euskeraz juntadizo edo beste berbaren batezete dauen inglesezko horri baino jatorro horik agarrakoten ari joren automatik, badaki beraz egatik. Ez faktura. Ondo, pasatu izkiate papelo eta idatzi zen ikusten dagoen eta ondorioa eta ez da, harik horren inguruen gogoeta bat edo beste harik neuk askoiki moduko herri bat gaur egun Euskal Herrixen edo atzera begira eta aurrera begira be askoiki zer dan importantzia muteko, erantzukizune muteko, ez da, igual duzengo da biber batan esan bierri izan ezkero, gaur egin ona tortrakun dauketen inguru. Igual nire banator bat, igual masixatzen apura banator. Nizio zertuk izango ditut, baina zuen aurpegizitan da ikusikot, edo zuen komentekitan ikusiko, eta bezin bateraino ondo hartzen diezen, edo ez, eta horren alde hortatik hilorrik barik Shishimaxan egiteko, eta nebe beraz masixatzen dator Shishimaxan jarraiketako edo biltzeko urrenguen behar. Ez dakit inor mintzeko asmorik, baina aldi berien ez nator hartzalde pasa problematizau gure dotako bat. Problematizau zer dan Euskaldun izeti horreta bakarren mentia. Ez nator ezelako
epairik egiten, etxat roketan, baina, bueno, ja, buelta batzuk bazterretan egundatu egan, ezta? Eta, segun ze esaten da, gentzi zelan hartzen dauen, eta nire zaietako nazi intartzen, ze ikusten duten. Hemen, edo aldameneko errixen, edo Urola kostan, edo Lea Artibain, edo Bortzirietan. Eta ez dakit, askoz be zona kuantitatiboki importante asko beraketa jakin. Hiru horreik jazapatzen, ez da? Hemen izen, edo lezakan izen, edo ondarrun izen, herri tipologia ikusikia. Bai, hemen esango nitukena, seguramente, antzeko ezaguarri duten besteak baten bere antzeko kontuek ez. Askoitik berak ez dautelako berezitasunik, biztan da, badutela. Baina soziolinguistikatik, edo hortik ikusikia hizkuntza zaitik bizi diezen, zaitik iten diezen, badazelako ezaugarri batzuk, Euskalduneko eguneko hogeiti beheratu egizen, Euskalduneko eguneko laroitik horako egizen, ekarren onduen egon lik ez, 50 kilometrora. Baina, hauza asko diferentik izango diez, ikusiko uzera beste asko, bolos antzeko diezen, ez da? Bai, orduen, ez nator inor zertzeko, baina bai apura xaxatzera, bai apurtxo bat, bai, badauka lizentzia horretarako. Nik interpretetako datu batzuk mundu dituk, ze uste dut, hemen da ikusiko, azkenien zuen ondorizuek ikusi ez gero, dano dekutzu arrazoi. Hemen iritsi jedaz. Hemen taz bakotxaren bizipenak. Orduen hor, ezin jezan zuk arrazoi dututu, eta zuk ez dututu arrazoirik. Zuk hori ala bizi balinko duzu, inok ez dutu katuko, zuk hori ikusi egin duzunik, zuk hori bizi duzunik, ez da? Eta batzuk positibo izango diez, eta beste dut izan bizi eskortxo hori, pero batzuk ikusiko den modu batera, beste batzuk bestera, ni principios ez nator, ez dut arrazoik inori esatera. Baina aldi berien bai uste dut, zu boligrafo gora gota eta jausten baldin bada, ez da iritzi bat, boligrafo gora horien baja horitzen dela, ez beti pasetan da. Hemen, horan hizkuntza kontuekin be, iritsixaz aparte eta norberaren bizipenaz aparte, mundu danetik hizkuntza asko egin diez. Eta beste batzuk ondion jarraitu egin dago, eta beste batzuk berpiztu egin diez. Horren horbe zeo zer egongo da. Norberaren iritsixak eta norberak momentuen dauken gorputzaldixaz aparte, egoera bat interpretetako, olako pasetan diezenien, zer gertatzen da normal direk. Alde hortatik, ez, nik esaten dutelako, beste bat esan dutelako, gai honek jazte badau huertaz konmututen jentie, eta jente hori base esan dutelako. Eta nire iritsixe, izan ikusi importantie, zure iritsixe igual, ez duko zertan, ez da gezurre, esaten zabitzena. Baina ze interpretazio egiten duzu esaten duzu horren, ez da, hori izanek igual. Horren, atzaleko zatikaretan ez gara ziko soziolinguistikako ez dakit zer, parametro eta ez dakit ze historixarekin, ez da, uste du gaina, nik kontonik moduen, hemen beste jente bat beba dagoela, alako interpretazio egiteko gertu egonik jentie, beraz hori bai duen, etxien bertan dutetzunak prestigetik. Nik hemen esan niken gauza asko, zuen ahotipe entzuteko moduko izan ditezke. Bai, alde hortatik, beraz ez aitu ditzen, kanpotik batek harria beti muten dau, ez dakit bai. Baina, askotan, etxetik bertatik, ez dakit, hemen dauketen hau, edo ez dakit hori ikusten nabilen lankide eta hori ez da. Orduen, apura polemizetan azteko eta horan, nik beti kontetan dut, anedota pare bat kontatu zuet, eta bixe hori ez erikusixe hemengo inguruko jentiez. Bata da, AED horretan gerritzera, itzalditxek eta zarri antolatzen genituen, eta? Zein dut, batu da, zesti? Mosetan da dut muguen. Hor, zarri antolatzen genituen itzaldiak eta horan, ez da? Eta Roman Sodupe zegoen Gipuzkoako aldun nagusi, ez da? Eta ziren, Leitzarango pentsaizuen. Leitzarango autobiako kontuekin, ez da? Eta mahi inguru antolatu genuen, eta etorri ziren, zergit, bera barkitan zela, eta zergit Jonan Fernandez, edo zein izan dezan momentu hortan beste aldeko eta irukote bateko. Eta Roman, beraz, gabiz berroiken, ze urte modu, 80, 82, edo
inguru horretan, lehen hau igual, lau eta sortzi bat, ez dakit nizi urtetan itxiko hauen romanek, edo... Ez dut nik, roman prototipo moduen, sartu roman mesedez, nindik inoran pertsona moduen, edo talde politiko bateko ordezkari moduen, edo astu hori danok, hemen Euskaldunetik askoitiara, Euskaldunetik Euskaldunen anator eta astu izue ez dut esaten hori ez daki zer dalako, baki zer dalako, hori mesedez... Tori esanez, nik hemen ikasi nagoen nien, arrazaten, politeknikoan ebili zen ingenieritza iken, hemen etzagun euskera zinok iken. Hemen, kanpoko batzuk itzen euskeraz iken gauenak eta harrituta geunden, hemen arrazaten etzagun inok euskeraz iken. Horraino egixe esan dagoen. Bigarren zati izan zen, postu ikenaz, apurka-apurka pasatu zelako euskalduntzen. Eta nire gogoetan zen izan. Nire gogoetan zen, postu ikezera gu ari garako apur bat etortzen. Zeri esker, dator arrazateko apurtxo bat euskerara etortzen. Eta aldi berien ez eta da gertatuko askoikin aurreren biherren atzerekin daitzea. Baina ondion daukien diferentziatik ikusitea pentsau gu obera goiezela, baina gu arrazaten obera goiezela, baina askoikin hobeto gaudela. Baina zer gora bidetan. Amagoz urte pasatikaz. Ordutik. Galdera da, askoitik ordutik ona hobetik hobera egin du, eta arrazatek ordutik ona hobetik hobera egin du, txarrera egin du, zer gertatu da. Bai, beste adibide bat egin zandutu, eta hori Sofia Linguistikak katalanak izateagoen aspaldi, eta uste palixo dagoen adibide moduen ulertu nahi duen arentzat. Hori agafil bat izateagoen, eta urte asko, esateagoen, katalanaren egoera ikusitea eta euskeraren egoera ikusitea, katalania haundixe da, Euskal Herrixe haundixe txikinoen haundixe da, katalana gaur egun zazpixen egotie, zeuzer esatearen, eta euskerie iruen egotie, zezan gure da. Urrengo baten irutik 0ra jondo bada, eta gu zazpitik 10ra jondo bada, edo momentu honetan zazpitik iruko diferentzia dauela, eta zazpiko hori berutza etorri lehikela. Bai? Orduan, niri orduen horrebe begisek zabaldu egizten, eta? Seguretzako gau, Katalunia gurekin konparute bastante hobeto dagoenez, principaluen bentzet. Ze motibo daukutzu arduraketako. Horren ondo baldin mazaz, zazpi minuitik ez dakizen batek baldin badakitzue, eta ere orduak esategoen ez dago esan gure gaur egun diferentzia hori alako edalako gu normalizazioa dago egizenik eta zuik ikutara zerezunik. Esan gure dago, momentu honetan, diferentzia hori dagoela gure hartien. 30 urtera zer gertatuko da, 50 urtera zer gertatuko da. Neu galdera bera egiten zen. Honezin, anekdota lehenengoa zertzeko. Lehen azkoitiarra esan dut, bestego azkoitiarra zen. Eta igual horrekin zertuko, baina, nintzen izan zen Eibarren, baina izango dizoretan bastante dute. Eta ez dakitango Eibarren elkarte baten ungarren urteurren azala, eta 3 elkartetako zeri goeteko. Gure herriko kontuen kontenta, eta ni aedeko ganitzen, Elorrixoko beste Imanol ez Aitor bat joen zen, zine eta zera, eta gero, ez igual da, Uztarritik beste bat etorri zen. Baitu zogan hasi egin, izan duxe. Azpeikin, Euskaldun asko eta Euskaltzale gutxi. Neurarki, ostia. Hau matematiziko. Askotan zonbau izan dotena, bertako bati, hitzaldi bati, hasiera emuterakuen, tiki, benzo zer gauza. Hemen momentuko pozaz aparte, honen agu gara, beste arduratxoa badau. Euskaldune gara, Euskaltzali. Eta zer da Euskaltzali izetie... Oin, eta zer da Euskaltzali izetie izango da urrengo hamarkadetan. Euskaltzali izetie, Euskaldun izetie.
Bai, eta nire dut, abat, ekarri gori duten gogoeta hori xera, ez da gori bat, eta horren, hortxe apurtxe dut, xa, inor mintzeko seri barik. Baina bai, egon apurat, tesi bat zerketako, ez da? Eta tesia zein izan lik edoan bizkor esan da. Igual inertzia batek. Ez da gizan batean konstiente, inkonstiente, batzuengan konstienteago, ez dututan inkonstienteago, ekarri gaituela gauden lekura. Hau beti izan duzkaldunek. Eta beleunez transmisinuek ekarri gaitu gauden lekuraino. Eta azkenengo beleunaldietan, hainbatek, inertziaz ekarri dauen horri, eskoli ekarritzo, forma emuntzo, eta euskaldune gaur egun alfabetatuagoa da, duela 50 urtekoa baino, duela 30 urtekoa baino, ez da? Ados? Beraz, galdera hori da, inertziak noiz sortu da askoiki, nosti bizitan jentia, milaka urtetan. Hemen inguruen, txeldut behar. Ekainguek oso urruti ez da, ekainen jentie bizi balin bazan igual izan izpien behar nospeit. Erloan bueltan behar nospeit agertuko didezun dion behar azurrek jentie bizi izan dela, ez da esan dut. Hemen jentiek inertziak ordutik gaur egun erakti daun dugu. Baten ziurtatu lehike gaur egungo martxan eta horrela begira beste iparik horrek alaxak jarretuko dauela. Zeitik iraun dago, oinarte iraun dauen moduen fona honetan. Eta bestela kontutan, alde berien zertu dira. Eta nire ez nabil kontzientzia bezo zer egon duzan, edo zer da importantiek, jentiek, eta hori da politia alako fonatan. Alako fonatan esaten dugu nien euskaldun izatea, ez dukela eskerrekoarekin izatearekin, eskumako izatearekin, karlista izateaz, edo ez dakit zerek izateaz. Espainolak fuerzan duegatik, garaporaino, hizkuntza bera hitz egiten dutela, eta que no pasa nada. Hizkuntzak danontzako bidezela, hori alako fonatan ikusten duen. Hemen euskera ziteko eta euskaldun izateko ez dago izen biharrik ez dakit zer, badak izer, edozein da, hori da etorri dana, eta edozein kontzientzia gehiago ez edo gutxio ez, hoixera normaltasunez. Eta beraz, alde hortatik, hizkuntza zer diezen, ordion behar alako fonatan zen duen ikusten da. Ez dagoela aukera ideologiko bat egin biharrik, euskeraz ikeko berez horretxik urteten daudelako, ez da? Bai, galdera da. Norbaitek esan dezake amarkada bat barru, bi amarkada barru, hiru amarkada barru, lau amarkada barru. Horreta bigarren dendean, begira ezagun, 80 urte horrela begira. Martxa honetan jarrituko dugu lehiko duel. Oinarte ala izan dalako, hemendik aurrera be ala izango da. Ni sigur edo. Uste dut ezetz, Nik uste dut ezetz. Zeratik, basiko bat edo beste ezaten ez da. Beriki dizue duela 50 urte zenba jente bizi zen askoekin, eta 150 urte, atzera begira eta zide zuen, orduko gentiek euskaldunen zenbatek atikin erderaz. Eta union 150 urte indu atzera, Geixo kondike. Oindala 50 urte askoekin, eurolan, zeinek atixen erderaz. Eta zenbat erdera atixen. Zaitik ite hauen jendiek euskeraz. Euskaldun konstienti ez alako eta abertzak ez alako eta euskal herrixen eta euskerien eta zer gure hauelako. Barrein edukiko den horren posa edo horren zera, ite hauen besteik ezin hauelako egin. Elebakarra lanak guztau edo ez, dakixen hizkuntzan ningu dago. Ez daukelako aukera beste bat nikeko. Erderi ikasten azten da nien be, euskeraz askoz beho beto iken baldin badau, euskeraz ikeko errestasun eukiko dago. Eta erderi jakin lehike, baina ondioke askoz bezamorra iken dago euskeraz, eta kontzientzia ondixera aukelako iken dago euskeraz. Ez.
ikende euskeraz, hobeto ikende dagoelako erderaz baino. Eta ja, askoitiarrak euskeraz bezain ondo gaztelaniaz egiten duenean, zer gertatzen da? Ja, erderaz egin duelako. Hemen guredan lekuen. Soltaudanien erderaz ikien be. Horrek izan gero, elebitasunek, bilingüe, elebidunek, klase askotako egon lehik ez elebidunek. Klase askotakoek, hori, batek erderi edaki eta inglesa potxo daki. Beste batek erderi edaki eta daki inglesa askoz bebeto, eta beste batek daki erderi eta gaur egun daki inglesa erderi bezain ondo. Ilu kasutan esan egin elebidune dala. Baina zenbat eta inglesa hobeto jakin gaztelania baino, inglesa ikeko joera gehiago duzko da du. Ulertzen da? Horan, gabiz berezkuen, gabiz kaleko, etxeko, portaleko, ahozko harremanetan gabitzen. Gero salto berindu beste zer batera. Orduen, gaur egun erdera gehiago entzuten da euskaldunen artien askoikin oindala urte batzuk baino. Normal. Jentiek erdera zenbat eta gehiago jakin, eta hobeto jakin, orduen eta problema gutxio duko. Erdera zikeko. Ez problema ideologiko, problema erreztasune. Ze hizkuntzatan urteten duzte errezau. Baina, oinartien beti askoitiarrai euskeraz urten izautzo, kasu patologikoen bat aparte, bertan jaixotakoei eta bertan zertutakoei, ez duzala etorri dizenei eta barra, baina izango bertan jaixotakoei eta bertan zertutakoei euskeri errezau urtutzo gaztelan duen. Noiz arte iraungo da horrek askoitien. Zer gure osatu da? Horan hori da, gaur egungo diferentzia olako izetiek esan gure dau beste iparik aurrerantzien behar atxo izango da? Eta askoitin bertan egolik ez arduraketako motibuek. Arduraketako ez elebitasune berez txarra dalako, ez eleaniztasune berez txarra dalako, hori hona da. Kontu galderi da, bigarren eta hirugarren hizkuntzak ikasten baldin badituzu eta gehiago balio badizute zure lehenengo hizkuntza baino, zeinek helduko dutzu lehenengo hizkuntzai. Ulertzen da? Orduan, elebitasuna eta eleaniztasuna, perfecto, dano baz horrekin da, akordo? Baina horretan zer jakin bio historian zier askoikin, oso jente elebidun gutxi ondala, proposinuen, jente gizinak ikago euskaraz besterik ezak izelako. Pero erdera apurtxo bat jakin jabe, euskaraz askoz gobetu ikeagoelako euskaraz hini izan dauela. Iraun pesa. Bai, inshallah, izango dukete garari ez da. Iraun pesa, baina ez dakit. Zantzuek igual beste batzuek ez da, izango dut. Komunikabidiekin, garraio bidiekin, eta enparauekin, dela, urte urolatik Donostira guztien behin gongozien jotekotan. Eta oin egunero euskan etorri zen. Esango dut, komunikabideek, joan etorrixe euskaldunez aparte beste jente batekin dau kontratue, askoitiarren kasuen be, hori ben ez egin dutu lehik baina egunetek egunera handiketan doien zer da ez da. Orduan lehenengo berezkotasunen inguruen gure nauke hori izaketi ez da. Hala izan dalako beti, aurrerantzien izango da, eta aurrerantzien hemen be, euskaraz ingure dauenak. Eta erdera zenbat da jentiek gehiago jakin, orduen eta guretan gehiago nundikutzo euskaraz ikeko. Eta hori arrazatetik esan nik. Eta egun zein egiten dugu arrazaten euskaraz. Egun gure izun beren batzuk, hobetu iken dauenak erderaz baino, eta euskaraz aritzenak. Gure edadekuen artien eta 10 urte gutxi dokinen artien, ez da inor, euskaraz hobetu iken dauenik erderaz baino praktikamentere. Euskaraz iken dauenak, diez, ingure dauenako. Eskolan mobilituta balino da irakasile euskaraz iken gero erderaz bizitana, alako behondo diez. Baina kalien, euskaraz iken dauen jentie da, altamenin daukenak badakizelako, eta ingure dauelako. Ez erreza egiten dauelako, eta erdera zinja ondo moldauko ez litzakelako. Eta goi baren berdina, kasi igual, Bai, igual mendaroan ez dakit. Baina, hortan, Urrola Kosta edo Errexi Bidani edo Askoiti edo Aspekti edo hemen ondion be, esango dut, ondarru, lekeitio,
eta Munikibar, hor ondion bada zona batzuk, zera, ez da, horrek ezaukari hori badaukela, ez da. Hori orduan berezkotasunei topeta jakonez, ez da. Ez da, lotura bat eta gero ez dakit, nik gaur ez dut gure guzu behar dugu etorkinen inguruen, 70 hamarkadan etorri zienak, oin ailegaun berri da zenak, hori ikusirik, ez da. Gerra horretik, askoitira atorrena kanpotik, euskaltegira joan barik, euskari ikasik jauen, hemen bizitiekotan. Etxien bakarrik espaldin baduen, hori Pakistandarra egon egin moduen, ari kalea urten da euskari ikasiko hauen, ez hauen erderek ikasiko. Erderek hariko hauen arabatik eukariko hauen gure hauen lekutik, baina hemen euskari ikasiko hauen 2 urtire. Eta handik 10 urtea, iso garri bez, bentzete eguneroko zekin, nondik atorren be. 70 hamarkadan etorritekoekin bestein beste pasau da? Gaur egun datozenekin bestein beste pasetan da? Zer dala da? Bizikasun etnolinguistiko, esate jakona soziolinguistikaren barruen, gerra hurrien bat salako askoititzen, 70 hamarkadan beste bat salako, eta 2010 urte egin beste bat salako. Eta gaur egun ze pasetan da askoitien. Baina da no bat itzuela erderaz, geixo hori ditxeo. Ozen, zuek horrekin erderaz izeki, Euro badakizie, zuek eurokin erderaz indarko zuela. Hemen geratuko balitzei gerra hurretik moduen, jente mordo bat ezin jauena erderaz egin, jente horrek ikasin goloke. Baina, 70 urtien, askoitin bertan eta azpeitien eta gulosun lekuetan bastante aldatu dizkontuek. Bertako jenteia ez dauko erderaz egiteko ezintasunik. Eta hori berez ondo dago. Artu ezkero pertsona zer dago, ele bakarra izetio, elean iztune. Klakaro, elean iztune, hogeta bakarren mendien izetio hobierala. Baina elean iztasun horren barruen, zer komunikatu. Egozie jentie euskaldune izen da munduen, lehenengo modue pertsona izateko euskaldune izen, eta gero gaztelaniera duna, ingles duna, eta txinu ikasi dugu ikasi deixena. Edo danok ikasi erdera euskeraz bezain ondo, edo beto, eta euskeraz jakin bai, baina ez ja lehen hizkuntza moduen. Bigarren hizkuntza moduen. Horren zer dautetzu ez hona egiten? Hoxe. Mendez mendera datorren berezkotasun hori eta elebitasun indartsuena euskera izetie ahozko harremanetarako hori euskeri akabetan baldimagako ez gara bete bilikoa. Bai, oso importante da Gasteizen etorritezken euskaldun berria, por supuesto, eta Bilbo eta gure lanztuetan. Baina hemen guek irauten dut bitartia. Hemen guek moteltzen joan ezkero eta orduen eta erdera geixo, eta jentieko zenbat erdera geixo bakin, orduen eta erdera importantzik egun ez dokena, eta erdera erabiliali zen, egoera ez da, hobera ingo. Eta horren dut hori arnazune geografiko desate jako, ez da, hori honbe euskerie buruei buelta asko egun barik normal dituten dagoen lekuek. Hori honi hon, uste dut, badako lekuetan, badut dutzuela, ez da. Eta fona honi diezela hizkuntza batik eraketa jakon horik zerena, ez da? Berbeiki, toketa jakonez. Salto indegu noin eskribi dutie eta lehi dutie eta harako kontuetara. Zeitik ailegau da askoitin euskeri oinarte, askoitik euskaldunek asko irakurri daulako euskeraz? Asko idatzi daulako euskeraz? Euskerazko kultur kontsumue erderaz irakurri barik eta erderazko diskoik entzun barik euskerazko bakarrik entzun dagoelako. Idealki ez loke hori izan biher, baina guztiz kontrako izango lauke, ez da? Praktikamente, azkenen gurtietan, jenti eskolatu da bitartik, ez dut izango ez bertosalik egon ez da nik, ez dut izango dut, kultura con mayúsculas esaten da hori, ona be, erderaz etorri dela, baina beti da nik. Zenba jente zegoela faltatuta errazaten, eta askoikin 18. mendien. 1700, bai, señoritos askoikia eta bazenutaren kaballeritos eta barkatu ez ez kaballeritos, zabuntxuak eta bai. Eta bergaran zera jarri zuten, eta horren, Peña Florida eta baten batzuk izango ziren, kulturetxean zelan da, zena? Itxeusti, gani biliko zan edo, izan? Anjaio. Orduan, hemen bizengo ziren gara jartan, baina, aripe ilustrazio bai, baina bergarako seminaizio hortan euskeraz apenas ingezan ez da. Bertako
jenti ilustrazio ekarri bai, eta unibertsitatea gerturatuta gabe, badana erderaz izan zen, eta ezin zitekeen seguramente bestela izan gara hartan, ez nabil inori ez erorpegiratzen, hemen batua, oindela 50 urte inguruen. Eta batua barik ezin ja ikasketaik euskera zenun, ezin da prentsaik euskera zein, ezin da, beraz, oindela 50 urte indeko kontu bat da bai, ez gara ziko 18 garen indeko jentik kontu ezke. Baina zein da evidentzia? Evidentzia da, oinarte eta zona honekian be, euskeri ailega unala ez kultura hizkuntza izan dalako, baizik eta erezkotasuneko hizkuntza izan dalako. Eta gaina kontra esan egon da beti. Ze hizkuntzatan hitz egiten duzu, eta ze hizkuntzatan irakurtzen duzu, irakurtzen akixenen artien eta alfabetizazioek aurrera inala, hori, diferentzia hori handitzen kontra. Bai, zenba jentek akixen irakurtzen dela 100 urte, gutxi. Baina urte, bat amatu da iso. Baina zenbat irakurtzea hauen, firmetan jakitie eta idazten jakitie, bastante diferentia dira, ezta? Eta irakurtzen jakitie, eta astero, ez dakit zenbat irakurtzie, edo guztien ez dakit zenbat irakurtzie bi kontu dira, ezta? Horren hortxe da beste galdera bat, eta ego lakurtza bat, txeka zirixe edo egonek, ez ebera beti baren ez adetan entzako, edo bai, ezta? 20 urte barru jarraitu ahal izen gau euskeraz ontxe gabitzen moduen eta kulturaldetik erderazkoa konsumitzen 10 beratzi. Pero martxa honetan, erderaz konsumitu ez gero, askoz gehiago euskeraz baino, kontra esan horre jarritzen duen bitartien ahoskotasun ezin da normaltasuna eta zer kulturako periodikue. Zer da normaltasuna diferentzia hori. Murrizten espaldin bada, horrek berezkotasunari bezera ingo dio kalte, edo bezera. Gentie zenbat eta kultura gehiago izan, zenbat eta alfabetatu hau egon, zenbat eta munduen gertatzen denaren berri instanteagoan izan, hori ze hizkuntzatan ailegetakakon, horrek beste hizkuntza batzutan etortziek berezkotasunari lagundu egingo dio edo muga jarritu dizkio horri ere. Horren ikuso eta galdera hori hortxe dagoela, ez da, inertzia batek, inertzia sano batek, ez da lekuetutan egon izan balitzea asko zero beto, baina hartu arrazatek gara horrean. Eta nabil bebeke bila beretzen dut, eta askoikiren oso antzertu zen. Eta matematekango jatorri baldin baduko edo eskoriatza hartu. Eta nik, nabil, zerketa hori inguruen, 70 Franco, gerra irabazi ondoren zer azten dan gertatzen, eta ordur arte ze izen dan. Bi mundu ziren, bi mundu. Eta arrazatek askoz be itxura handixo behauken gerra horretik askoitikin, eta gero zer, transmisioa etetera indiritxiko zen gerra hostien, seguramente nioa familietan, ez da? Eta hori hemen kasutxorik baten gertatuko zen, baina hemen etxien hizkuntzatan transmitibu dago, ideologia bateko ikizien, besteko ikizien, salbuespeinen bakarren bat saldu. Ondo nabilu, ez? Baina guri mogitu zonatan ja, hor azten da ja ideologikoki, ez dakit zein, bai, ez dakit zeinek ez, zeitik, baina, eta inkluso, nik euskeraz badakit, baina zot gure, gurten da, erderaz ikasi deixen, eta erderaz ingutzen. Oin izaten duzu hemen, umien izatekatila erderazko liburuek irakurri bida duela, ez dagoela erderek ikasiko. Bueno, antzeko zerbait, baina familia bertan. Ez dizu transmitituko, nik gorriak pasatu ditu dalako euskerarekin, eta ez du dalako nahizu, ez horren beste pasatu dizu, eta zuri erderaz erakusten botzuk, bakit, ni baina normala biziko zarela. Hori gertatu izan da lehenko askotan, eta ez hemen diko zurruti. Eta hemen, talako fonatan, ondi home benezegatik, gentiek ezakizelako erderaz gure beste. Esan dut, genteak etzekien erderaz nahi beste. Euskalduna gara eta honetxe girindu txipo dugu eta ez daukagu erderarik ikasi leharik eta ez, komplejotik. Askotan komplejotik, arrotasunik gabeko, bai gu bai, baina, ara goi ezen dinen, guk ezin erdera zin, eta gu beti xelebre behatu dira, eta bertzen dira zera. Kapitale bat eta zer, erakutsi edo esputatu, zer egin izan da askotan.
herrian arro bai, baina kanpoan, zamatut erdera gehiago jakin, orduan eta euskaldunez arela errazau eskutatu. Baina errazaten berdin zan, ez pentsau askoitiarekin txatzen gabilenik. Ezagot, bakoitzak prozesu hori noiz bizi izan duen diferenti dela. Orduen, hori izan egin, klabe bat, ez da konturak egitea, idatzizko hizkuntza espaldin bada euskera, aurrerantzien, edo gaur egun dana baino gehiago, ez lan esaten euskeraz bakarrik idatziko lanik askoikin hemendiko 30 urtera. Eta ez nabil hori predikatzen. Esaten dutena da, normal izaten jarraituko dau euskera zuten dauen gentiek idazteko erdera erabiltzie, erderazko konsumue bultzatzie eta euskal hori edo oso gatsa da ulertzeko, edo zeizkik interesatzen euskeraz egiten diren gauzak, batzuk irakurri duten den beharko. Baina, hori ez da nengo, hori mundu osoko da. Zuriz, erdera askoz hobeto manejatzen bali duzu literatura irakurtzeko, askoz gehiago irakurri duzulako literatura gaztelaniaz, euskeraz baino, beti esango duzu, euskera zaila da. Zaitik, erderaz horrelako ituta. Oitu bazine euskera irakurtzen, esan duk esango euskera zera dani. Beti bai, baina hori ez da nengo puntu, hori da, erdera askoz behobeto da ditula guzabatutarako euskera, baina eta euskera zikendu askoz bezamurro berba, baina irakurrik eiratzi iketot askoz bezamurro erderaz. Eta hori ez da gauza barrixe, behitzana, beti alaxi. Eta azken urteetan, egun gudiez gazten batzuk boin euskera hobeto ikin daudenak erderaz baina hori askoikin da oso produktu historiko barrixe. Oso urte gutxi pasau diez, horako jentie daudenetik. Oinarte, beti bestea izan da, eta gaur egun eren nagusi, erabat nagusi, beste dinamika da. Nik entzia duzka bandatu dena arabera. Ze prensa irakusten den hemen egunero, ze irrati entzuten den hemen egunero, ze telebista ikusten den hemen egunero, ze liburu mailako egiten den liburutekin den egunero, ze musika kontsumo dauen hemen egunero, izan guzarete arnaz geografikoa ahoskotasunari dagokionez, baina igual Bilboko euskaldunek zuei baina kultur kontsumo euskera zandiago dukatera. Ez diketan esan egin? Hau da, bitxoixeko euskaldune kostofako horra ailegetie, baina ailego danien ziken dau, maila batera konsumiru. Eta hemen inertzia badau. Konsumioteko autoketeketek guztau inbijatzu jarraitu inbiozu, goza hu inbiozu horrekin. Ez euskeraz irakorri genuak euskeraz irakorri, baina ostia, alegin bali badonik euskaldun izatea ino hori itxata aztuko, eta hori euskera ikasi batu badot, interes eta jator zer dauen. Egun zona erdeldunduetan konsumo altuagoa, zona euskaldunenetan baino, ez da? Horra nik ez igual ez dute askoz bere iso bilion gure gai honek emina putxu bat ulertzie, bai, ez da? Edo berezko hori eta kulturazko hori urtiek aurrera inala paretzera doi ez. Kultur konsumo euskeraz haunditzera ahoskotasunaren maila horretara ino iritsi arte, alda da. Gero beste bat, inglesez, espainolez beti egon behar da gehiago euskeraz baina. Inglesez 1000 produzioten baldin bada, eta espainolez 500 produzioten baldin bada, eta euskeraz 50 produzioten baldin bada, beti eukibio aukera gehiago beste hizkuntza batzutak. Galdera da, inporta jaku, gurien dauenak eta aldameneko horrek iten dauenak, edo korte ingleseko horrek irakuriko dugu guk, berreun hizkuntzatara itzulitea mundu osoan irakurtzen diren bestseller berdinak. Simplifikatzen nahi naiz, Beraz, alako irakurri bako dira, baina hemengoa beti zail, eta hemengoa beti gatx, eta hemengoa beti... Eta esakutzen izelako. Horra ez otortxe dagoela evidentzia bat, ez da? Ahoskoari ere eutxiko dio heltzekotan beste horrek. Beste horrekarako kontzientzia hartzen dauen jentiek eutxi ingutzo ahoskuei. Eta beste horrekarako kontzientzia hartzen ez dauen euskaldunek urrengo belaunaldixen erderaz edo. Hori artezia.
bizkor nahi, baina ez dut ikusten dut zorpegi agresiborik ez da behar. Baina ez da bronka, baina da bat konturaketi hortik iritzi ez aparte, eta ni emozio Mikel laguteko pakistandarrak alien euskeraz ikusten dut. Eta hori ikusi eta buf, jo asko ikixen inietan ikusten dugu euskeria. Hau, alucinantia da. Eta gero institutuen gora, ikastolara goian, oinez dorizenen artien, zan dio, hori berreda zikin dago. Hora, ontxe posi ninguen, ontxena basarde, eta horrenguen, bakotxak indixela gure dagoena. Bai, ez da, horren zango, ze gorputzaldirekin, ze momentutan, ze ikusten duzun, ze interpretazio egiten duzun, ez dago ez gezurek eta ez egirik. Zuk hori ikusi duzu, zuk hori bizi duzu, eta hori egixe da. Ze interpretazio egiten duzu ikusten ari zaren horretaz. Zeuria da bakarra eta zeudak dut arrazoia, eta horretan egonek tendentziak. Eta hemen di baldin badoia onutzen badeke, eta hemen di baldin badoia, nahiz eta gaur egun diferentzia izen, onutzen doia. Bai, orduan galdera hori, ez da euskeria baduko, askoitiz aparte Euskal Herrixen, 21. mendien aurrera egiteko moduik. Bueno. Pentsako badugu ez gitzak nahi dugu, ez da? Bueno, ulertzen ez da zure, akordate. Bueno, nik beraz patetiko hori, eta gero hori izan ezkio horri egun alajako gure beste izen tekniko eta zientifiko eta ez da. Nik pasatutzu bat edo beste, zera. Izunek, lurralde konkretutan. Lurralde konkretu diez, familiak, diez portalak, diez hausuek, diez mendi elkartiek, diez udaletxiek, diez lurralde horrek zentzurik zeite, ez Euskadi zazpi bakarrik. Hortik bera nahi dituzuen guztiak. Azkenien, jentiek, izunek, konkretuek, edozen eretan iten dauri, euskeraz, talde bat bati baduko non euskeraz zik. Simple egiten da, bezak? Baina nahiko da, damak erderaz hakin ezkero, 8 iztun euskaldun, eta beratzi garrina erdeldu nahi zen da, portal baten, damak erderaz badakizien ez, beratzi horrik hain indik, Eta hau osiko ez da izango duen, baina portaleko notak erderaz egon dut. Eta danak euskaldun nahi diz. Beraz, berezkue bai, baina papelerako ez da, biak zazpietan elkartuko gara, eta 3 puntu hori izango diz, ez da? Horbe euskerie, haunditxo gara egon. Galetxien, hartu nahi dizu botuen, lehenko evidentzia hori da. Euskeraz, ingo hau, kaldietan antolatuta da gauenak, eta euskera ziriko behitasun edo. Bueno, hau gero lusatu ditu asko, zaurot. Posible da, hemen amabi egon da 6 euskaldun eta 6 ardeldun funtiño hori, enpresako formazio zailo hori, enpresetako bilera informatibo horrek, 6 euskera zikie, eta beste 6 erdera zikie, euskera izakixelako, zonen euskaldun danok erderaz badakixien, dana behin erderaz eginda arauza konpondu da. Baina horretara, ohitzen baldin bagara, gure elegintasun, gure eleaniztasun, haundi, magnifiko, eder horretan, nahiko da, erdeldun bat barien egotia. Portalien, auzoko bileran, mendi elkartien eta soziedadien, nan erdera zikeko, errespetu eta gure gainera konetik. Hora, lehen evidentzia da, ze talde, ze modutara, nun, zertzen diz euskeraz eta berezkoen berbaituko guzau da, eta idatzizkorako. Eta berba euskera ziren daudenak, ofizinean jartzen dizenien negozio bat berbaiten, hemen txerretan zera intzen daude. Edo Fagorreko representante euskaldunek, hemengo enpresako euskaldunekin, eta horren euskera zingo daude, baina jartzen dizenien negozio bat berbaiten, hori euskeri bukatu da, hor bixo berdera zerartu ikentu da. Bai, eta ondagoko horrek txartotxo baldin badaki, kanpuen behar dela zikiaren ez da zetazetan, ez? Bai, beraz, goza da zer dakitzun, eta zer inaldo zuen, eta ez da gana dakitzun nien zer inguru oso. Eta zer inguru eta oso horretan, ja,
azten direz autoestimak eta azten direz gauza asko lantzen, eta? Bueno, hau da bat. Esan dugunaren, ez modu bat ere esan da, pertsonak, hizkuntz komunitateen bitartez jartzen garela hizkuntzekin harremanetan, eta gu hizkuntz komunitateen talde garela hizkuntzaren parte garela. Ez gara bakarrik hizkuntz komunitatearen parte, gara hizkuntzaren parte. Eta askoikia da hizkuntzaren parte Euskal Herrixen modu batera. Eta hemen alako taldiek eta alako pertsonak, eta elzeletu baten diez Euskaldunen parte beste modu batera. Baina hori gertatzen da. Gasteizen lortzen gabiltzen dana, irabazi xel diesel euskal gintzako. Ez zegoen lekutik, sortzen da direlako. Eta hemen zebazetan dabil, euskeriek bere ikuspuntutik, azur bizkun horiek ondela, oin dala egun urte, oin baino. Hau ego gorra da esakide. Eta ez neuke hemen esaktu gure, Espainolari komunikako madrileño danok inglesez jakitie espainolez bezain dugu. Frantsesek komunikako Liongo pertsona guztiak albiziti esenak inglesez hobeto jakitie frantsesez baino. Ari pelebitasunen alde ondo diz, ba. Baina bigarren hizkuntza bat, hirugarren hizkuntza bat hobeto ikastie lehen hizkuntza baino zeinik komunikako. Hizkuntzaren ikuspuntutik begiratu da inori bez, hiztunaren ikuspuntutik begiratuta bai. Madrilen espainola erderiaz bakarrik bastante ondo moldetan da ondion. Gu hemen euskeriaz bakarrik baino bastante hobeto. Bai? Orduan, espainolai espajako komeni Soriako biztanle guztixek noizbait inglesez hobeto jakitie gaztelaniaz baino, euskeri etxako bako meniko Euskal Herrixen bizitiezen euskeraz dakixen danak erderaz hobeto jakitie euskeri baino. Ja, gehiagikeria bat ez ez dena, evidentzia bat da. Baina gehiagikeria da fundamentalismo da, hau. Ez dakit zeinek entzuten da hau, eta ni fundamentalista bataz. Baina berari esan izkera ber Cervantes institutoaren bitartez, zeiti da bilen ebeste milioi gaztetan bazterretan, ez dakit zer egiteko, beraz da fundamentalista. Bera da, nazionalista. Oertzen zuen, orduan, hizkuntzatik iritsiz ez aparte, beste nun baitetik ikusilik pelikula. Eta zuretzako hori normala balin bada, niretzako izango alda. Eta ez bakarri zuretzako. Bai, bueno, orduan, askoiti zer da hizkuntzaren zako, zer talde zazenean, ze hizkun botu zazenean. Baina lekontzutan ikabazi xeraz. Eta hemen, igual hizkuntzaren ikuspuntutik, igual galera daz. Naizta, norbera, bastante hobeto bizi, hiru hizkuntza jakinda, hizkuntza bakarra jakinda baina. Bai, orduan, norberarentzako zer dan ona, eta hizkuntzarentzako zer dan ona, askotan ez diez parekoek izaten. Eta hori ikusti asko kozetan da bazterretan. Orduan zeinekin eraketan gara. Nik ezintzet esan pertsona horri zuri esatuko meni gaztelenia ez jakiteik. Zuri esatuko meni inglesa ez jakiteik zuri komunikatzu hori, baina hizkuntza ez komunikatu. Eta horrek bixetan ez da izkerri nagusi batera zerbitza. Hori bizan dira. Ez bakarrik euskera eta frantzesa, xarra horren bertsuetan. Ez egite hizkuntzaren ikuspuntutik, ez da izkerri nagusi batera zerbitza, hori da, bai, norberarentzako pertsona moduan, zein da evidentzia hori, hemen erberien beharra derrigorrezko dukagula, eta Madrilen ondion, zertila ingelesaren behar derrigorrezkorik. Hogeita marrurte barroze gertatu da. Madrilko jentiko ditu da ingelesaren beharra. Bai, igual gaur egun uste duguna baina bastante gehiago. Gaur egun guk uste duguna baina bastante gehiago. Hemen, 10 urtetik 10 urtera dabil mundu ekan bixetan, aurreko mentietan aldatu dana baina gehiago. Gehiago hori? Hori izaten da, gerratik ona, modernia, gerratik ona, 80 urtetan aldatu dana mundu, aurreko 7 urtetan baina gehiago. 70 urtien. Urrengo 70
30 urteetan zer pasatuko da? Gutxio gertatuko dela? Edo ingelesaren ezinbestekotasuna erderarena guretzako izan den bezala. Ingelesaren ezinbestekotasuna humanidade guztiarentzat. Igual guk uste baino lehenago dago. Eta ez da profezia, zer bat, gaur egun, oinarte esaten genuen zein zan analfabeto, irakurtzen idazten ezakixena. Gero zateko ja irakurtzen idazten alfabetatuta egoteko esan ikue. Firmetan eta zehozer idazten ez alfabetatuta egoteko, jakin bizala, laneako behar zen izuen gauzetarako, alfabetatuta egotea hori izala. Eta gaur egun zer da alfabetatuta egoteak, honekin ibiltia, eta ingelesez. Baina ja, hori ja gertatzen, inglesez ez dakiena gaur egun mundu mailako emak kontutan zelan duen. Eta zu, lau hizkuntza jakin zeik, eta ingelesa eskaneta bitu analfabetua zara, eta inglesa bakarrik dakixenak, bero da munduko listuela. Eta gaina, jabrea egiten da, munduen topetan baldin badu jentia inglesez ez dakixenak. Ze tontu egiten inglesez ez dakikazen dira. Hola, xeraz kontu, eta espainolekin zepazetan beste. Ez dakitu euskeraz, que pueblerino. Ez nik hiru hizkuntza dakit, zuk hori bakarrik dakitzu. Y yo soy más pueblerino que tú eres una tonto completo. Insulto ugari, si llamas pueblerino, que sé 3 lenguas y tú sabes solo una, a ver, tío, es evidente, ¿no? Nik zuk inalduzun guztitxe eta askoz de gauza gixo. Eta ondion suizako zara lizio eta inkontu, inglesekin beste pasetan da. Baina espainolekin ezagutu duguna betidanik inglesarena badator, eta igual uste baino martxan handixea horaz, ez da? Bai, orduan guk problema hori aspaldi dugu, eta beste batzuei alaizte gallego jati, gallego eskakati dira, ez da? Bueno, hau da gara beste bat, izkuntza bat, ezagutetako hau zuentako hartu bat zer. Igudu euskeraz eta iguteko eta euskeraz errezarri irakurtzeko zer behar guztu. Honik barik, iritsiko zara gara. Euskeraz irakurri gure dozulako, hasiko zara irakurtzen eta zenbat eta gehiago irakurri, orduen eta hobeto ezotuko zu, eta orduen eta gutxio sufrioko zu. Berbaiteko beste 20 urteko gazteiztarrak euskeraz ikasten hazen danien, zer ikasten da ikasten. Gogoa badutelako, nunbaiten pentsetan dagoenako erabiliko dago, erazten dagoenako erabiltzen, eta erabilia da ezagutu ingo dago. Baina hemen bekikoetiko da. Hemen aukeri egiteko eta literatura ez errez irakurtzetik, euskeraz zehose irakurtzea azteko zer da. Eta igual, lehenengo novela geixo postoko batzu, eta izugarrena gutxi hau. Eta igual zazpigarrenako ez duzu pentsauko dira, euskeraz ez zaila da. Bai, orduan ez daukagu bakarrik kuadro bat euskerarekin, daukagu ez kuadro bat erderarekin. Eta hau konsumi eta erderaz alfabetatuta bali badut asko zer hobeto euskeraz baino, horrek gure barripe euskerien motibazioei, euskerien eragin dituzu. Erabikusiko gozue jarriteko haiku batzuk, euskal literatura zaila da. Euskal literatura egon da, zailak eta errezak. Kontu da, zuretzako errezak direnak ere zaila dira, hori da torruz. Zuretzak errezak direnak ere zaila dira, hori da problema. Zeratik, ez dakit beste, bai, por supuesto, hori ez dakitu beste, baina honetan erderi beste izakitu. Eta hoketa bat garen mendien, nikue baldin bajatzu, bai, bueno, euskaldun tipo hori bukatu. Euskaldun tipo horrek ezin jau aguantau beste hamarkada batzuk. Inertziak aspaldi bukatu ziren beste leku batzutan, da hemen bukatuko batzu. Espaldin bada beste zerretik ez da. Baina zuei, zer egin euskaldun zarratetik? Eragin jauelako, etxien, lagunartien, zerkin formaletan, kuenta hizkuntzi ezauketan, eta zer da motivazio euskeraz besterik ezak izen pertsona nintzeko. Munduen egoteko auken modu. Eta zoriakuek erdera zila, ez zuten burui buelta askorik mundier izango zorian espainol izan da bakarrik oso normal izan dalako. Baina euskaldune bakarrik izan dara,
pasillo horretan eskotan ze izan dut. Ze suerte txarra dauketen euskeria bakarrik jakitearen. Besti emanetik, pastilatxo batzuk hartuta bastante diru besteko nuke. Baina zaitik, berak txarra horako, ez, inguruek horretara. Bideratu dagoelako, inok ez dago bere ama hizkuntza, bere lehen hizkuntza alde batera izten balixo balik badutzo. Ez idezuen munduko herri bat, bere lehen hizkuntza alde batera itxi dauena balixo izan balik badutzo. Ez da, no izten dozu zure lehen hizkuntza alde batera, gauza batzutarako balixo dutzen nien. Eta hemen zertarako balixo dut euskeriek oinarte gizartien aurrera ikeko. Ez hemen eta ez beste inuk, ez? Orduan, euskeriek iraun dau erabegin jalako, gogo, asko, edo gutxi izen dabe. Euskeriek zer dauke gazeizarrak? Euskeriek ez hasi dizela, beste arrazi batean. Lan aurkitea eta zer azeketan bai batzuk baitan, ez batzuk gustatu izango egolako. Eta guri begira da zelako, ere dugutete. Bastante merito gehiago dutia. Horra zitzi esenak ibilbide hori egiten, alegetan diezen lekura, alegetan diezela, pentsa esaten hori, eta horren medo dut provokazio kurtsu bat, hemengo izartiei betidan ikui euste gutxe bai. Eustiek konstienti espaldun bada, Gasteizko, Iruñako, Arrasateko eta Azkoitiko euskaldun berri horrek bastante merito gehiago dutie gu baino, jode. Eta guk azkerde jatorra hori dugu, eta euskal kixe topetan gure bilatorriko dugu eta gure zuen dana. Baina hizkuntzaren ikuspuntutik hori pirabazi dira, ez da guztien gare. Alfabetatuta egoteagatik gure hizkuntzan ze meritu daukagu. Baina horti begirtena, Burgosko pertsona bat 21. mendien alfabetatuta egotean gaztelaniaz ze meritu daukagu. Eta hemen alfabetatuta egoti euskerazko konsumo normal bat upikearen ze meritu daukagu. Ze espero dau euskerako 21. mendien bere hiztunen gandik. Nik alder hori ditut. Beraz, hogei txumena izatie, zer zen gure duen ikusi dedikoen. Eta zer dan irabazixe, eta zer dan optimizatu biherreko, bebai, nahiz da diferentziak gaur egun opizietia. Nik ez da nindu ikinaz, Euskaldun zara, ulertzen espalin badaude, ez horrek sekulez dauteziko egun moduen. Hori zein ikindo normalien, el más analfabeto de todos. El más analfabeto de todos da hori geixen ikien dauena. Eta ez da, bere kulpa seguramente, da azkenien tontoren arrogantzia. Beste hain balekutan ikus genezakena. Orduen, zer da irabazixe, 21. mendien aurrera, euskaldun jentie, ekarriko badogu euskerara, nik uste euskaldun gaixe gaur egun arte eskertu duzioa baina, bastante geixo eskertu diaren gazela. Eta horriko dago ezer hobetu, baina ze urratxi jauen jente horrek. Eta ondion euskaldunok, urratxo hori, India zolko nien, hobeto gongo gare, katalana zazpi euskera hiru. Baina ez dago esan gure zazpikik amarrera duien egite irutik zero da, baizik eta hori gute bat hori gure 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 zera. Nez da gaur egun du diferentzia, jatortasun nien eta zerien diferentzia dugu xerren, ez da. Orduan, hau da, euskaldun barrizek duen bibi, ez da. Eta gero ze pasatzen da, txepetxe zer horretan bionik balkartu egiten dira. Pasatzen dauela, zein izan da euskaldun zaharraren problema. Hemen, euskera zibili bada, haoz, baina behek honetan, beti erdera zibili dela. Eta nun egon da problema beti. Euskaldun zaharrak gure haitek honek sufriru hauen, ezin egoelako eskolara euskera zuen. Sufriru hauen, ezak isenatu euskera zinezten. Pero bak isen hori erdera zibili haula derrigorrez. Eta gaina pentsetan duen euskeri egitzagoen horretako barixo. Horan, euskaldun zaharren zer ez izan da.
euskeriek balixo dago gauza batzutarako eta beste batzutarako ez dago balixo. Eta latinek itzitzo erbegi lekue, itzitzo frantzesek lekue eta euskeri ez da gaur. Eta euskeri da bakarrik hor goixen ibiltzeko. Baina hori da, mundu osuen, hizkuntzak bakarrik hor goixen ibiltzeko direzekien desagertu egiten diez. Eta hori ez da, ez radikal, ez erdi radikal eta ez desradikal. Hizkuntzak hemen goixen bakarrik, eta hori Amazoniako ez dakiz zer, bai, arrazoia, baina goixek du, hartu mundu osua, eta hizkuntzak idazteko eskolarako, komunikabideetarako eta gainerakoetako balitxuz da duen, zepazetan da, urrenguen, endiek erdegi ikasia da, goiko horretatik desagertu egiten diozen. Orduan, zer problema dutu da horrekin bukatzeko. Euskaldunen arti. Igual, baldin baduz diari batzuk irakurri, edo berria, edo argia, edo basixatzen. Zer saltoen dionik. Ez importa izateko. Zer ibilbide dago. Baina ibilbide dago, literatura euskera sobeto jarraiki bureko zu, prezeizu dugu duen. Eskatzu berezeko hori. Zer gogo hori zu. Daukatzen inertziak neurroten aportu eta beste bide bat egiteko. Eta ingozu bidea, zen soriakoek espainol izaten da den moduen. Eta zen izan euskaldun berrexen problema, eta jarri egiten dagoen aleko askotan izaten. Da, hau inek edo euskaltek izan. Eta ega ateratzen daño egin ditu euskaltek izan. Eta hemen ikesi urratxak eta zu jakin esaten zabitzena ondo esan da badura. Esan daño gainditzen daño. Baina urtetan esposo eskolarik eta beste giro batzutan, non berezkotasunen zertzen den, zure hizkuntza izango da, eskolan ibilkekue, formala eta tintei bakoik, ezta? Horra zer dira euskaldun berrixek. Salto egin, eta hor moduko lekuetoko euskera zatiko. Baina ez barrikiko, eskerra gendiko ezik. Utsi da zu bidea izan edu. Prototipikoa da, Prototipikoa da. Hau besterik ez daukanak, besteari daukan hori aurpegiratu egiten dio lagundu biherrien bidea zabalketan. Orduan, euskaldun zaren problema hemen txegun da. Gogu eukitie euskeri beste bide batu zabalketako. Eta euskaldun pareixen problema izan da, topekien lekuek non hori ikasi dagoen hori erabilian izango daude. Horrek bonako edo balitxo daude. Azkuikin, torkin egin. Zabaldu dute dut bideik. Gure balin badoek, gara. Eurok ez ozen egiteko daude izan da. Baina, gertu ez? Nik uste baina tortan zertu du. Euskaldun batek ikusten da duen pertsona da domain euskeraz, postu iten da etorkin batek baltzak euskeraz iten dago da konta. Autokonfiantza egiten dugu, politikazio baino dugu zer bagare, ez da? Bueno, salto, gaurtik utetzen da hori izan izkero da beste zer bat. Goiko honi A deiketan motzen dut. Euskaldun zahar, alfabetatu gabea, da A. Euskaldun berri, ondio betokelka da egin euskeraz normal inezinke, da B. Zer da A, B? Handi ikasite huelta oso inaugena, eta zer da bea, hemen ikasite huelta oso inaugena. Ni txilarregik, edo Gabriel Garezki, euskaldun Parisetan edo zan igual duztu. Hari huelta oso inaugien, eta jagaztu daukien. Nespetu euskeri ikasi horren, oso ondo ite horren, nahizta igual ez hauen nina jato bindu, matxin bentako ezirela etxerti digartzen dugu, Hori ezin izan dagoen lortu, Baina, osteaz, hizkuntzaren ikuspuntutik, inbentako kariñoso horretaino bastante geixo bineo Gabriel Gareztik, Edo txillarderik, edo jarri dezue, nahi duzuen izena, baina etzeukan, inbentako zer hori etzeukan. Hori ezin izan zuen lortu, Baina, bastante nio, Bakarri inbentako ikututxo horrekin bizirenarekin konparatuta, Eta ez dut ez horako zerik egiten inbentakoei. Ondo ulertu doan hori. Ezaten dena inbentakoei bukatu dala. 2050 urtien inbentako personaje hori bukatu dira.
euskaldune baldin badugu, ega ontatue, bai, errexen hasiko gabe. Baina alkatia alako baldin bada, bakinak ez. Udaletxe izan duten duguen, etorra egiten hona, eta udaletxea izan duten duguen, zei duzu, groso lekuen. Ino pentsau ez eitzen alkatia izatu gurotenik. Ez la reunión de portal. Azokarretan nahi duzu lekura. Baina, alako kontuntan, euskera zikitien izateko, hor jefe da bilela, alako izen bideo dut horako, alako izena, berak inezin jauena, ez da batzuk indixi ingo, lagilu ingo dut, baina ez dut horrein importantzik egungo euskera zegotik, erderaz egon ditu behar gentintu. Pero, erderaz egon ditu euskera zegoen hori badu, egon bedi, ez da, itzultzailea behar balin badira, egon bitez. Baina niri erderaz zegoetak, Ni euskaldun bai, eta makinbentakoa, baina niri be hori onditxo berak eta zart. Horren, 21. mendien, alkate euskaldune, be hori onditxo berak eta zakona, pentsau biko dago. 21. mendeko euskaldun normala dan, edo 19. mendeko euskaldun edan 21. mendien. Bai, badoko eskubide hori bai kome. Ez guk ezer extraordinariorik egin ez dugulako. Ez dugu egin. Ez dugu egin behar dut. Euskaldun izaten jarraitzeko. Bien, orduan ulertzen ez da. Hau bulego eta ambulatorio, deitu zuen. Honek euskera jenderetan du. Eta hemen jatzen gozu, euskera jakin dabe beti alderaz da bilena, hoixe dalako norma, horrek ez dugu euskeraz generetan, nahi zabako batzuk hemen txikarrilik ezen, itzulpenak iten, kanpora aurpegi elebidun eguteko. Ulertzen da, hemen dik euskeri generetan da, eta euskeraz jakin dabe, alfabetatuta egon barik, alfabetatu barik dagoelako, edo ez dagoelako ingure edo gure hemen dik espaino bada euskera generetan, mentan erderaz egin dabe. Nezenko produktue, badautu, bili gestos, alfabetizatuak eta bai dagoe listoak eta hauek, hori papelak entzuten dizkigute eta gu euskaldun gara. Askoitiko eta beste alkarte guztitzek, neste horok erderaz euskeraz idazteko lau lerro segidan gaitasun izukiez, kanpora begira beti elebidun egiz, jatorra gainean, itzultzaileari eskerrak. Jobe pasatuta gaude mundik, nik ez datoz berez, Nobera, buelta batzu bere buru egun ondoren hartzen dituen erabakiak, eta esateko lotxa gutxi. Esateko lotxa gutxi. Zuike, sentiute malinko duzue, esateko lotxa gutxi, Gu ez gara, ezer extraordinariorik eskatzen ari, Betoriko gara gutxu bat zuen esanetaraia eta hau dira gutxu bat ikusi kontinuen bueltan morroka erratzen dugu, hori txekatzen delako azkenean. Hartu kontinuenek eta batez bintu kaso eskuman ekonomia. Kuando bada, errealitatie zela hori esplikatu guran edo horan izen biharrean borobila jarri izkero bat abiztien barren hori balizuko dugu. Zango da hizkuntzak erabiltzen ditugula, lehenik eta behin norbera bere buruaz. Hori da hizkuntzaren espazioa, zure buruaz zelan egiten duzu berra. Kabretan zaren nien zeek urtetut. Amaitzetan zuk. Ez dakit egiten duzu nire. Baina aldameneko, sometan baldin bazeo, zelan egiten duzu. Baina norbera bere buruarekin darabilen kodia. Ikusi hori politia da. Gazteizkoek gure izen gabe, igual ez dut lortuko sekula. Bere barrunei pentsamenduko hizkuntza euskara izekia. Eta urrezkile harrak ordea, gure izen gabe erdegi izen dein, ez dut lortuko. Euskari daleko. Azkoran noberak okeratzen dugu, naturatzen dugu noberaren parte. Zuk ze izen zaren 12 urtera arte, espazio
adibidez Parisea eta euskera, igual 60 lortuko zu. Baina bestela daukazu pasetan da, Leitzarra Arrazetera eskonduta dagoena, transmitiroz dagoen hizkuntza, baina Kabretan danien ari zitu edo ikusten. Seme-alaba ja ez dakixi euskeraz, baina bera Kabretan danien euskeri urtetutuz da. Bai, bueno, batetik, hori bada espazio bat. Eta zenbat eta elebidunagoa izan, hortxe dago, eta nik hizkuntza badaki, hiru hizkuntza badaki, baina ze hizkuntzatan moldatzen naiz ondoen. Hori da dut ondakera, euskerari bukatzen baldin bazaio, ondoen moldatzen naizen hizkuntza euskera da, eta euskeraz badaki, baina da nire hirugarren hizkuntza, igual izan egiten milioi bat pertsona gehiago, eta igual ez da zautu. Horrezen dut, zuko pizeik 300.000 hiztun, edo 500.000 hiztun, euskeraz hobeto egiten daudenak, eta euskeraz ingo daudenak, eta hor zen bizitasun lortzen da. Edo euki 2 milioi, baina 2 milioi horretatik euskeraz hobeto moldetan diezenak. Espaldin badaz, ingo da euskeraz ez. Ez putzi burui bueltazko duten ez. Beraz, horrean, zenbat hiztun eta nolako hiztunak. Eta nolako hiztunak ez da bakarrik aukera ideologiko bat da, naturak ze erabaki du zure partez. Zuek esan duten aukeratu hemen jaiotzi. Hemen jaio zarielako etorri jatzuek kasu gehienetan, eta gero landu indozue, sakondu indozue, eta baina berez etorri jatzuen zoazer izan da. Bai? Hortik gora nizkero zer dago, ez da bada, familia, lagunartien, norberaren luzapen den zer hori ez da? Zer izan da gente zartuko da bakotxak egin gora. Horrengo baten lanien, edo umiek eskogan. Eta horrengo baten garrixen. Eta horrengo baten, telebizioak eta radizioak eta epaitegizioak eta gainerakoek. Baina, orduan portalien nos gabitzen, etxien nos gabitzen, etxekoen artien, bazkaitxetan, apaixetan eta oporretan. Zelan gabitzen lanien. Zelan gabitzen herrixen. Bai txikiteuen, eta bai mendiek kartien, eta bai bileratan, eta bai zelan gabitz. Ze konsumo kultura dugu euskera, ze konsumo kultura dugu beste hizkuntzetan. Orduan, hizkuntzak hartzen dugu espazioek segi esan jako hizkuntza normalizatu gaur egunen arte. Hemen dikona, hizkuntza baten tranquiltasunez bizia dizekie. Islandia. Islandia bizitez 1.000 pertsona. Baina Islandian badaur gentie, Islandieraz bakarrik dakizena. Hizkuntza horretan, ikitu, inbiarrekuek, eta pertsona normala. Beraz, Islandierak 1.000 pertsona besteik ez dago, baina horrek Islandiera zila, normalan zien bizi izan direz. Eta kitxuak izan egitez 10 milioi, baina hizkuntza bakar-bakarrik erabilia dago emitxak. Lanien eta herrixen, lagun arteko zera hori, gainerako lanak erderaz etortez atien. 10 milioi hiztun diez, baina 6 hizkuntza dauko osasun egoera hobie. Islandierak ere 1.000 hiztunekin osasun txuago dago, bestea 10 milioi hiztunekin baina. Ulertzen dago, kantidad y calidad de hablantes. Orduan, zuen zera ikusik ondorio orokorrak ateratzen dituzena. Kalean euskera asko entzuten da. Eguneroko bizitza honeko egun euskera egin daiteke ia. Esakutat erabilera maila altua dago. Hiztun kopuru handia. Gaztelaniarako beharrik ez. Hemen diseinek negrita sartzen hori. Hori jartzen duena bera zegoelako oso hago, edo indartu gure hauelako hori. Gaztelaniarako beharrik ez dagoela askoikin. Edo txolako sinisten, hori uste dut bala, bai, nazain kontu. Bueno, badago beharrik askoiken gaztelaniarako. Esaten gale duzu zure etxeko ekin berba etxeko, ez dakik zentzukin berba etxeko, eta zauketan duzun horrekin zertzeko. Baina kaletik bueltan datorrena, ikusten butu zorpegi ezakizik horretako dukela, hori ja euskaldun izanekin ezatik pasau egiten. Ari ja erderaz. Lakitzulako, jakinko espazioan detenik beniko. Euskaldun edaia askoekin, baldin eta prototipo hau.
betetzen baldin badu, prototipo honetatik ateratzen baldin badu, duda, y ante la duda, por si acaso. Bai, baina hemen talde guztiz edan, hori Quebecen hori zen, Quebecen alde hori den txino bat ikusten dugu telebizionetik, frantzesez diken eta emozio noliten direz, Txino batek frantzesa ikasi dut eta telebizionetik iken dugu, no? Zelako lorpena egin dugun, Quebecen, izango dute gurekin alderatuta, bat Katalunia hori hobetu gunekin zona bat, edo zetot ginena eta ez da nengo kontu bat. Hau bai, baina gero esaten duzu, baina euskalduna zer den zehaztu nahi horretan lehen zalantzak agertzen dira. Zer da herri euskalduna? Eureko hori euskalduna, euskara ez egiten duena, irakurtzen duena. Ez da ingezigarri da, ez da. Herri euskalduna izateko marrukleinio bezala izan dio, bakar-bakarrik erdera ziratzen duena. Zer guk hiru hizkuntza jakinda, beste hizkuntza batzutan behirakurik eike eta gozaude eike beste hizkuntza batzutan. Baina gurien gozetan du, eta guretik ezagututa gozauta beste batzutara goiaz, edo gurien zerdan jakin bari beste batzutan gozetan dugu eta gainera guriek gozarazteko aukerarik ez digula ematen pentsatzen dugu. Diferentia da oso, Horan, niretzako ez da desiragarria hemen euskeraz bakarrik zerketi, ez, nik zabali dago, makina bat hizkuntzatatik eta makina bat zeretatik zertzeko. Baina badaki euskeraz ez dugu leukiko sekula. Erderaz dagoen beste, frantzesez dagoen beste, inglesez dagoen beste. Hori batigo, beraz, ero aukeratu egiten duzu, ero inertziak eramango zeitu, beste. Beraz, aukera konstientia dago dira. Ez dakit. Ez dago dizuet, ez da? Nemezio etxan izen izan zen, edo Felipe Faristi zintan, edo Arambarri jauna zintan, ez da? Inigo Arambarri zintan, ez dakit erazan dagoen da. Edo Gantzaren zintan. Herri zen dut zuen. Herriko segirazen dagoen euskeraz, prestigio gehiago mafixan itzenetik, edo atxagari eta zarren mendiari bakarrik emango diogu prestigioa. Horik ikusiko dituko eta gero, beste galdera akordio bat, hortxe daten garen gozera jatik egiten, euskararen elkarkin biharri bada, askotik. Hainarri euskaldun eta hemen danan ere zoi, hemen guk arrasate euskaldun dezagun jarri genion izena elkarteari. Ez arrasate euskaldun bedi, ez arrasate euskaldun diezagutela, ez, arrasate euskaldun dezagun. Askatuko zeituen zein bazaidea, zaudela zen. Ez, instituzioen lagundu edo oztopatu egingo dute. Mesede egin edo kalte egin dezakete. Eta Nafarroko ez dakizien egin ibiltiek, eta ez dakizien ez dakizien egin ibiltiek diferenti izango da. Baina pentsetie hizkuntzaren zera politikoengan itxileikela, gure erantzakizuna ezan, eta eurok ikien dauenaren arabera hobeto edo txarra egongo garela, baina gu ikusle. Euskariak ez dago inarte iraun instituzioetatik izan dagoen laguntzaretik, Eta zeneko eta marrutitan, bez. Nezale, lenguak izauki dauen euskariek instituzioen aldetik zela baiteko babesa. Euskal Herriko fono batzutan. Bai, baina horrek eta horren bestez, pentsaraztie gure erlajau eta gurie berez inja dau. Ez gazba normal. Joder, pues, iniz apurtxo bat. Hauxe, investik ez dau, konturaketako eta zela papen normalez. Eta zure buru oso normal ikusten bozu, baina zuzen be egoera oso anormal interpretatzen duzulako. Iritizet, Orduen, identitatearen igual retoriko nahi zuzen. Batxillatenen lan azin da. Pero, zelan da biztien? Xiximasharen lan azin da. Hemen zerketia ez da. Herri mailan zerketia eta herri mailan zerketako udalak ere nunik egin da. Hortxe bat ez behar. Pero handik ekarrik ditu diputazioetik ero godera, baina udalaren etiketan zer da. Horti beherako
zer da, gaur egun hemen gabitzen egiten zer da, zuek antolatzen duzuen gauza bat, baina herriko edozein etorri lehiak. Ez dugu oso baten portal baten alkarte baten egiten, no da? Herriko ekintza bat, aldizkari zer da. Horren, herriko aldizkari batek hemen daudena herrixen prestigietako aukeri egin dugu. Por supuesto. Tontxe, tomagonearekin gabitzen gogoeta hoxe da zuzen bezta. Diario Baskok egunero bidazten daudena. Guk barikutan, ostiraletan euskeraz egiteagatik, zer aurreratzen dugu? Erderaz egiten den hori euskeraz egin daitekeela frogatu. Horia frogatu dugu, handaneko zentaz matortuta. Pero Diario Baskok erdixe euskeraz egin duzko, ez egin egin duzko euskeraz. Dan euskeraz egin dugu balue Diario Baskoko, zer horrek edo garak duek, ez dugu kronik egin baleuko. Guk, gure herri aldizkaritik eta euskera elkartetik, euskaldun elkartetik, ze produkto eskini bitzeu gure herrikarrei. Prensa normalak elkartzen duena? Edo guri bezizio zertarako dugu. Eta zertarako dugu guri prestigietako, jode, bai hemen eta bai hemen euskaraz dagoena, sortzen dana, edatzeko, prestigiatzeko, kontsumitu dadin, arrotasune ezazteko euskaldun izatearen, arrotasune hitzaren zentzurik normaltsuenean, Ez dut egun berik onkirik alfantuta dauden euskaldunak. Ez dugu ez. Gutxi gara egon eta horrexeratik, ez dela, berik onkirik ez dut dago. Horren, ugaritxik gatu goitu erababixek hartu biherrekuek, eta ingoitu, eskatuliko gato, bere esku dauena, bere ugaritxe bat duen, zabaldetik zerbitzuek eta bar, euskera zinteixen. Baina ugaritxetik, nek ez iritsiko gara. Ona. Eta ez dakit euskera elkartietatik, gogoik daukon ona aldeetara. Eta horren guztietan, edo ona aldeeta zara, eta nobean jartzen da bera bakixe dauketen aukeren artien. Ni onutze fondulot, eta horretarako euskera elkartien dagoen dira. Zeraitik, gertuko eredu imilitararixek aurkezten. Horreko hori ikimari badu nisek izopaingo. Horrek hori ikimari badu zeta esakero bat garratu egiten dut, pero oso normala bat anut egu isinguren aukera. Zeran prestigioetan dago herriko euskaldunen aldizkaritxek, herriko euskaldunek. Eta herriko euskaldunen zer prestigioetan dago. Malkinbentako azentu bakarrik, edo zo zerbeixo da bai. Eta ez dut kasuen, kultura, euskera, zertzen daudena da, askoitien prestigio biharrekoa. Besti hori. Iron beza, jatortasunak eta diot, baina hainbeste euskalki eta herritik herrika, hainbeste diferentzia egotie, ez da izen euskeri oso sarre hor dalako historia guztixen zira, Ezertarako erabili ez dalako, diez euskalkixek hain diferentiek etxetik etxera. Eta hori aberraztasune filologiko igual bai, baina soziolinguistikoet tira, Tira. Euskalkixen euren artien diferentzia txikin hauek badukie, gauzak hobeto joan izan garen sinalea. Hori lortzen da? Euskalkixek gaur egun hainbeste diferentzia izeti etxetik etxera ez dala gure historia gloriosoaren ondorio. Gure historia desastrosoaren ondorio da, baina horixe daukagu eta horri importantzia eman behar dugu. Bai? Baina ez, aspektiko eta aspektiko ez, guzti diferentik. Igartzen da segituen hau. Bai, eta gero gana erberaz irakurtzen dugu, beraz ez. Hori da, zer batzen gaitu, praktikamente zer ez. Batuarik ez daukagulako, zer banatzen gaitu? Ortofoniari dagokion, bai, oinatik, egiten gabe, mondurago egiten du, ezak izela, eta horren, oinatiko bati segituen igartzenako. Oinatiko da. Baina horren bezaz ez baitik, oinatiko euskeri eta mondurauko horren diferentia egizela. Oso pertuko edo, oso filologiko guztia, baina guk zer horri mutitu importantzia, eta gaina uste dugu, gaur da zokia bat egoitze zatuzten, ez da? Zatuzten, bere lobak, bobako invitazioek, asko itxeraz, kartitxura baina ez da, asko itxeraz irazten. Hau ez dakit. Ze... Ona etorri zero,
Kontinio nazionala, Euskal Telebistak, normalien batua zinbideo, pero batua zertan ikusi ez da. Eta herriko prentsak, ikusiko zuen, zer ingo zuen. Batua, bertakuei, baina bertakuei zer da, berbait kendun moduen, jarriko aldizkaritzen. Berbait kendun modue, papelien jarriko izan ezkero, hori posible da. Baina hori pentsabide, hori idiolecto esateko horri. Baina idiolecto eta dialecto, oso diferentia dira, Eta hemen, eskontzako gutuna, ez batugaz, ez askoitxeraz, baizik eta nik berba egiten dut moduen. Nik berba jator egiten dut moduen, noiz ekartzen dut papelien. Eta honek esan duzten, ikusitan motxat, ez da? Eta bera, bialdutzela askoitiko loba da nahi karta bat, ¿qué has pensado? ¿Qué has pensado? ¿Qué has pensado? Eta loko karta bat, erderaz, zera egiten da berba, eta esaten dan moduen, papelera jarritea erderaz. Eta dano barrezka. Baina hori ez da, hau espazin bada, zu jarri duzun hori eskontza esteien gonbidapenien zer da ba. Hau duzun nahi, urrinien otoketan hartzula. Ero askoikin uste duzulako, jatu izateko, euskal gizin duzula. Baina zein duzu euskal gizien, edo zuk eta zuk bakarri berrekin duzu moduen praktikabit. Bueno, bertzen duzuen, hemen badago ez dago geta bat. Eta zuka zer da, batuaren eta bizaren arteko gora berak, hori, batuaren ez dakigunez, bazien hau, edo hona iritsi bera, edo hau, ona, edo dakiguntxo horrekin, bete nahi izaten dugu gara, ez da? Eta zemat erregistro gehixo duki, orduen eta euskeraz ere horrek egizteko, egitasun gehixo, ez da? Bueno, ez da bide, hemen ez dut uste inoz dauenik, zalantzan jartzen dauenik, euskera elkarte baten gizarte zibile, euskeri portazakorak aktibo hori dauela, ez da? Eta ezin jala hori delegau alkalde o teknikari maravilloso batean, ez da? Igualan esan dabe, batzen bat kontrako bertzeko duen, igual ez da bezango. Bueno, hain gure zuenak, Euskaraz izateko lagun behar izan diteke, herri bat euskalduguntzat hartzeko barena. Kanpoti datorrenak euskara ikaseko behar sentitzen badu, bere hizkuntzan, gaztelania ez ezer oso sentitzen bada, esan daiteke herri euskalduna dela. Eta bueno, balen esan dizuet, arrasatzen nahi gara horretik, ala zetan. Honi zerat izan, gentiek ala izan zedin nahi zuelako, edo genteak ala jokatzea beste remediorik ez zeukatzen. Eta gaur beste remedio horik badaukazu egean, noiz zertu alda hori. Gentiek jakitiaz aparte inguele dautako, ez da? Eta horretan, alsazenok gainerako engalerak zuen, nik gaur hemen, gure behoretan atorren modu ez da. Oituraz egiten dugu euskeraz, etxetik, gurasoen gandik jaso dugulako, identitateaz sentimenduek mintatzen gaituzte euskeraz egitera, kontzientziak euskara erabiltzeko orduan aukera bat egin izana, kontzientzia falta eta hau mandu beharra, eta gero, hemendik kanpo erderaz egiteko joera, eta zenuten, eta? Edo euskaldun berrietiko eskuitek ez du harrera honik egiten, zate zuen bezen batek, erdaldunekiko dugun errespetua, eta dara egiteko da razu, zen dezaten da baina. Zeinek ez daukak zuen. Nik ezin hauke, ezak izan ezango. Baina uste bat egizaten mani badu da, hori ikusi iten dago. Junto da, horren interpretazioa zen da. A ver, beste bat, doktorean zen gaina gaur beste xaxean arteko prozesako ez da. Nahi zin, horrez da da. Zin olako euskaldunak izango dira, 2050 euskaldunak asko egiten. Eta dator apurtxoa provokazioa, ez da? Hemen batzuk bazezen, ez da, bat egin. Mila bertzen dut, 2000 hamarkadan, 50 hamarkadan, gure eskoletan hori erakurtzen ziren izena bizena. Armando Mendizábal, María Petricorena, gaur egun hori erakurtzen dira. Uxue Petricorena.
erabiltzen. Ze importantea da herrian karnizeria jarri gabe haragiteria jartzen. Herrian karnizeria jartzen daudenak, ostia. Haragiteria jarri gabe. Ninas, Aguirre Gómez Corta, con C, carnicería. Etoin aldatu dut eta jarri dut, Aguirre Gómez Corta, con C, haragiteria. Ya está. Egin dugu aurrera kurso bat, itzela egin dugu aurrera kurso. Haragiteria da carnicería. Baina Aguirre sigue siendo Aguirre. Aguirre no, exagerado. Pues haragiteria exagerado, que siga carnicería, tío. Paisaje lingüísticoa, herriko paisaje lingüísticoa. Eta neurtu, buzoira, zenbat papel datozkigun euskera, zenbat datozkigun elebidun, zenbat datozkigun erderaz, makina bat albizin dut nik hori. Eta usteo jarraitu behar dugula egiten. Telefonoko listakue, ni me lo toques, Ninas Aguirre, Ninas Echaniz, Ninas Mújica, edo como me digan, Echevarría, Echeverría, con CH, con V, con B, Iparraldi, CTH, ni Echevarría izan dice franceses eta españoles, azpiak montana. Baina euskaldun nahi nahaz eta ni hau esnaz, ni arejola leibanaz, ni esnaz arejola leibanaz. Nahiz eta, araba izoko usuak oraindik ere aixolaren eta arexola idazten den. Ni arejola. Eta arejola zeratik ez beti, nire aitonak eta nire familiatik beti arejola idatzi izan da. Eta nik familiarekiko errespetoagatik eta karinioagatik jarraitzen dut arejola jotaz jartzen. Zure aike jaune baserritik gerrira, 2 orduz oinez gutezan. Eta zure aike jaunek egunero jateoen babak eta gero udapartien leka batzuk. Eta bestela gurte osoek, beraz, imitau zure aike jaune eta bere zure aike jaunen bizimoduen horrekian. Badago, ez da badakit, esan gudot, badakit asko. Baina, ondion ez dugu kampaina nazional bat egin. Ondion be, bakarkako zer bada, militante bada, norberaren abizen hau idazti. Aurreratu dugu la leche. Ez genukan euskal telebistarik, eta hori badaukagu. Ez genukan ezelak bandizkaririk, hori badaukagu. Udaletxikan ezin zen ez erregin, eta oin hizkuntza eskakizunekin ja derrigorrezkoa da euskera jakitea, que malos son los vascos, que nos han obligado a aprender euskera. A mí, ni me toques. A mí ni me toques. Eta gu gara irakasleak, eta gu ikasle bati 8 ortografia akats, baldin baduzka, idazgan baten suspendituko dugu, baina bera abizena txartu idazkaratik ez. Ez. Hori terreno pribatua da. Hori ezin da ezen egin, hori askatasuna behar da. Hortxe daude, bizko nahi nahiz, baina hortxe daude. Etorkinek euskeri ikasi bideo dela. Euskaldune bere izena ondo idazteko gauza ez da nien? ¿Quién ha dicho? Etoriko balit ezue, zu esara zure izena ondo idazteko gauza eta nik euskeraz ikasi behar duela esaten diazu? Zer antzun du diazu? Korborea balit eta txerakoen. Edo importantzia gabeko tema da. Importantzia gabeko tema bali bada, atxeagatik batuaz eta ez batuaz batzuk rollo gehiago kidera. Atxearena genditu genuen, baina ostiaz, hau gertuago da, Eta hemen ezin nolan, zerbia sartzen zela terreno pribatuen, eta hau zer da, mundu osoan kolonizatuak daukan patua, jode. Eta gu gaude kolonizatuta leporaino. Naiz azken gogoetan bat uste dugun, ez da gizela eretxo, ez da zertu gaituztelako digutelako, ja normaltasunean bizi garen. Normaltasunean bizi! Gure izena ez da digunean ondo idazten, eta komplejos betetan daudenean, eta ez da norberaren izena. Noren izena ni Juan Luis dena, ez dut ezetan John Poldo bat aietu behar izena, pera galako Juan Luis. Baina, urrengo belaunaldiari, familiaren ze izen, utzi nahi diozun, hori zure erantzukizunera. Aitama, zuena.
Ez bota kulpaik, ez frankorik, ez mailezitizimari. Zure oinordekotza zelan egin nahi duzun, zure erabakia da. Eta ez baduzu nahi, ez duzu nahi. Baina, bueno, haber gero besteak ezikitzeko zer dortasun. Zeinak emonekin, azen gutitan gero zareak, ikusten dut. Gure ikasez eskola gara, ez da? Ikusi gure ikasleen izena, nola gatozen, ereduen ikasitea guztiak. Eta ikusi gure klasien. Eta zu portazar den hori jartzen balin bauzu, eta zure zerrendan hirugarren lekuera agertu diren 18. agertzen balin bauzu, kabre hori tekatu igual, ez da? Eta zuk esaten diozuna da, sentitzen du, nik euskaltza indiak esaten di, zure abizenak jakin dala, joder. Zuk balin bauzu, idatzen egin bauzu zekin eta gero bukaera esekin, zure kapritxu izango da, baina nik hemen zuri ondo zer dagoen erakusteko nago, ez da? Zertik da importantea, oianak daukala H-a, I eta A-ren artean, eta lehiaketak daukala E eta I artean, eta H-ak ondo jarri behar direla. Hori erakutsi behar diot, bere izena zelan idazten da ondo euskeraz erakutsi behar diot, euskaldunazko irakasle baldin badazio. Eta hostia, cuidado. Zeban kuraso betoreko zeikizu azeak. Hori, bakotxak entzat zala. Baina horre badukagu, baina inok ez ezala hartu. Hau, horrein dire bakarka egin gabeko zerbait izan da, eta gaina egiten duena badirudi esageratu da, ez da? Zer eman dio horri bere izena aldatzeko, ez da? Hor egun, azten zara ikasleen izenak, Mendizabal, Okina, Arexo Galeiba, Aranbarri, Irizar, Bastarrika, irakurtzen, que exagerado. Induzo proba? Hasi, izenak euskeraz irakurtzen, eta ber, Mendizabal esaten diona bere buruari, Mendizabal entzuten duenean, ze pasatzen zaion burutik. Ni ez nahiz hori, ez? Ez ara hori, Zu Mendizabal zara, ez da? Eta zu, Kalezabala esaten duzu, Kalezabalatik ibilinaz, eta ero kaleztura, buenaz, txistea dira, baina, hortxe gaude, Hortxe gaude, Aldatu nahi dugun mundua, baina ni itxibakien, nire etxekoak itxibakien, eta gainerakook ikasi, eta berri horrez ikasi. Zuk zure izena ondo jarri ez. Hori ez, hori... Bueno, así nos va. Bueno, eta jarraitu izkero banekin, badaz, Bueno, inertzia da autokonstientzia ez da lehen ibilinaz horrekin horren duzut, honek eman dezakar eta animatu, euskera elkartekatzen duzen herri handik urtebetera, kampaina, ez da? Eta lotxarazi. Lotxarazi edo normaltasuna agertu ez dut, ni ez nasa normala, Arexo Galeiba jarri dirolako nire buruari, nire nire familian bi bakarrik izan garen, aldatu duguna. Abize kontuta marka, baina, bueno, ikastoan kampaina egin duen, abizena jartzen euskaraz ikasi, ez? Ikastolako ikasea naiz. Eta, bueno, gure zinadua gaino zinin, eta jauregik rekondo, ez? Abizenak. Zuk ez dakizu pasaparte alabari agarratzeko, ze papelo inbertzen duen. Bebe karretan ataritu. Madridik bueltan, 15 beranduago. Horredan jasatan duzu, edozein familia, osea, ez du egiten. Hori zergatik egiten dute ba, jendea ziritzeko da, eta jendea lagatzen dute, ez da. Ni abizenakin, adibidez txiki bada, baina papelakin, ez da gudeko. Txiko dizute, hipoteka. Hipotetik, biologismo beste. Eta, horren gauzu eta egituko zaitu, notariotik bestera, ez, gauza horiek ere, bila eta bezala enteratzen. Zure herriko da nik ez. Bueno, hola, definizioak, zein nolakoak, pista batzuk dute. Etorkinak izura zaritzen dira eta bertako zelan ere pasatzen ari dira. Gazteen artean erderako joera indartzen ari da. Euskara ikasteko soilik, harremanetarako ez da modernua eta moldeak falta zaizkigu. Guain, apuratzen ez,
gazteek uste baino kontzientzia gehiago. Zaitu zuen beste dut, Hori gazte bat zen. Horre danak arrazoi dut, Horretzen zuen, ni ez noie, honek izaltu arrazoi dut, honek arrazoi dut. Horre arrazoi dut. Hori objektibo da. Ez dut da, berri hori, zein interpretazio egin behar dugu. Ume etorkinak euskaraz aritzen dira eta bertako bat zelanena pasatzen ari dira. Bi esan dira bere bat. Zer da horren osea? Zer da irabazia eta zer da galera. Zer ari da gertatzen aldi berean eta leku berean. Agia gertatzen ari dira. Pero bigarrenetik gehiago lehenengotik baino, esan dike, hori. Lehena multiplikatzera jotzen dugu, eta bestea, bai. Ikasi dugu Mikel Aulan kontaba, Xabier beste bat, eta Benito Benazida, eta gaina, eta hori lehitzako buf, ziur asko momentu hori, amala, amasi urteren izteenen, ez du euskera zen. Hau bere ez du euskera zen da. Bueno, el kultur kontsumoa zen dut, ez usatu dut konpromitzen, euskarazko produktuak eskazagoak ote diren impresioa badago, baina izaten zu eta hori askotik otra bat. Hala, hizkuntzan txikiekin, bertako hiztunek, alfabetatu gabeek, leku guztietan daukaten aurre ditzi bat, prentsa gutxi irakurtzen du euskeraz, oso baina lehiakorrak euskeraz, askotan ulergaitza gertatzen bata, gauzak ezin dira egin irakurri euskeraz dagoelako bakarrik. Izan da, euskeraz militantziagatik irakurri behar duzu euskeraz. Irakurriko duzu, euskeraz gozatu nahi duzu, no? Kontua da, erderaz ohituta bat nima zeude, eta igual lehenengo hilabetean militantzia burtsa hori hartu duzu. Euskaraz irakuntzen azteko, hori ere egiteko gertu espainiko zaude? Baina ez hauek oso tipikoa dira. Handu lertxon diren otxopeke ezin daiteke ulertu. Handuk esaten dizu, pasatzen du liburu erderara, eta hartzen duzu erderaz, eta euskeraz irakur gaitza zena ezinezkoa erderaz samur irakurtzen da. Eta da euskerazko testua gaztelaniara itzulitea. Baina erderaz euskaldunak ulertu egiten du, eta euskeraz euskaldunak ez du ulertzen. Eta halako zazpi adibidea jarraitezke ez da? Gauzak ezin dira egin irakurri euskeraz adunatu bakarrik. Enpresa munduan zailagoa da euskeraz egitea, detainak euskeraz idazten dira, baina garrantzitsua den guztia gaztelaniaz. Merkataritzan ere ohar asko erderaz hartzen dira. Zerbitzuetan guztia egite gaztelaniaz, orain batzuk, buenos días hasi dira. Zate zuen bezen baten. Administrazioa hizkuntza politika utxunea administrazioa zendagilea pediatra, alderdi politiko guztiek ez daude euskeraren alde. Administrazioan ez dugu ziurtatuta euskera. Erabaki politikoa behar dira euskeraren ateko diskriminazio positiboa, abizenetatik hasitzen. Instituzioak mugiarazteko eskaera antolatu egin behar da. Bai, ondo. Zegin behar den, hizkuntzaren ezagutzen arraitzatu. Euskaldun zaharrek apartatu gabe, apartatzeko aukera gutxi izan dituzte eta dituzte. Hau etraka da. Euskaldun zaharrek apartatzeko aukera gutxi izan dituzte gure herrionetan, nahi izan duena bai. Euskalkiek euskara batuaren artean abiltegia, baita. Haritatea behar egin du, interratunak erabiltzen ditugu. Euskainol, euskara garria galtzen ari da, alderdi ona ere bada, hizkuntza bizia den seinale. Garbi, bizi, eta seguramente Madrilgo Akademia la Lenguakoa ere oso prestatuta gongo da, Madrilgo gazteek darabilten hizkuntzarekin. Hori, generazioa leku guztietan gehiago edo gutxiago gertatzen den zerbait da. Hurrengo belaunaldia beti pobreagoa egiten du horreko horreko. Bueno, hasi gara lekoa, balentxik bukertu dugu. Problema ezin da, hor esan ditugun
gehientsuenenak euskera honetarako ez dugula erabili izan, ez da geure burua mundura ekartzeko ere, eta hortik gorako gehienetarako, horren ondorioz, euskera bakarrik erabili izan dugu hemen historian zera, eta hemendik gorako funtzio guztietan beste hizkuntza baten egin ditugu, eta galdera da, hemendik aurrera, holan egituratu barik, edo beste modu batera esan da. Euskerari, hau zabaldu barik eta hau landu barik euskeraz, funtzio honetara iritsi izango garen. Bueno, ez da. Bueno, segi. No me gusta primero seguir, bueno, segi. No uso el taberna en la caldera que... Caldera ez da tokik, baina, erterak no bat amaten tokik ez. Orduan, hemen kanpun bat zehozio oso interes handixo aldimoko zehozio konkretu galdetzeko, komentatzeko, kanpun komentatu dugu. Bueno, bete tiño de minutos, ¿está? Seguro que ez hori, ez benetan, izaten da gauza, batzutan nahi izan dabe, eta hori bentzet, inor ez da dira, etorri dena baino desanimatu hau, ez da? Hori lortu bat dugu,